Nafarroan, 2024an, animaliaren bat tartean sartuta egon zen 1005 istripu erregistratu ziren. Errepideetan animaliekin dauden ezbeharren kopuruan hainbat faktorek eragiten dute, eta hemen zenbait aholku eskaini nahi dizugu gidatzean aintzat hartzeko. Berrikusi zure aseguruaren estaldurak. Egiaztatu zure ibilgailu aseguruak bere gain hartzen dituen animaliekin izandako istripuek berezkoak dituzten kalteak. Nola prebenitu animaliak ibiltzen diren tokietako errepide istripuak? Murriztu abiadura zati seinaleztatuetara iristean. Jarri arreta berezia errepidearen bazterrei, batez ere egun zentrian eta ilunabarrean. Pentsatu zure ibilgailuan animaliak usatzeko bat kokatzea. Usagarri ultrasonikoak dira, kolpeak saihesten laguntzen dutenak. Nola jokatu animaliak ibiltzen diren tokietako errepide istripua gertatzen bada? Berehalako talka baten kasuan, ez eman inoiz volante kolperik. Frenatu sakon eta altxatu oina frenotik azken unean. egon lasai. Egin bal protokoloa. Babestu, abisatu eta lagundu. Baztertu autoa galtzadaren alde batera. Kokatu V16 seinaleztapen baliza. Deitu bat-bat-bi SOS Nafarroara. Autotik atera baino lehen, jantzi txaleko islatzailea. Poliziak iritsi zain zauden bitartean, jar zaitez toki seguru batean, eta egin argazkiak jotako animaliari galtzadan etzanda badago. Kalteen erreklamazioa egin. Behin istripuaren arreta amaitu denean, jar zaitez harremanetan aseguru etxearekin, ibilgailuaren kalteen berri emateko eta haien erreklamazioa egiteko. Argibide gehiago trafikoa.nafarroa.eus webgunean. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Navarra, una forma de funcionar. Nafarroa, gauzak egiteko dugun modua.